Ongi etorri podcast saioaren atal barri batera. Gaur gu gaztaukagu, Gontzal Murgoitio. Gontzal, zelan gabiz? Ondo, bai, ondo. Lasai ikusten zaitut. Bai. Tranquil, entrenamendutik bueltan zatoz, entrenamendu batera zoaz, ze planean zatoz? Gaur justo atxeden eguna, así que bastante... Zelan egiten duzuz, entrenamenduak? Zelan, badukazu olako planin bat eta entrenadore bat? Bai, badukote entrenatzaile bat bidaltzen doztana, aste guztian zelan entrena, entrenamentu egin eta hori dana, eta justo azkenengo asteburuan be txapelketa eukin den nunez da, gaur martitzen aste artea dokauz eta deskanso egun, así que... Eta gainontzekotan zer egiten duzu, lan, gimnasiotara eta joaten dirana moduen ez da egite, zeberi gertatuko jatzu igual, ez da, batzuk bularrak egin berdiala, beste batzutan eperdia edo hankak, zuk beholakoak egiten duzuz? Ba, noiz benka bai, ez da asko gustatzen egitea, baina bai, azkenin gustatzen jatena naturan bizikletan edo korrikan edo ibili, eta bueno, baina bai, noiz benka lesiñoak eta bitatzeko eta holan, noiz benka bai juten gaz gimnasiora. Txak, holako rutinak behar izaten, mendian lasterketan ibiltzen denak. Bai, hori, azkenien luzera begira eta gilar guztiak ondo ukiteko lan dut eta holan, noiz benka bai, merezi auge jutia gimnasiora. Gontzal, mendia ipatu dozu eta mendiagaz konektatzea eta ipatu dozu, eta aurrekoan gurean izan zen hemen Oian Azkorbe behitia, sautuko dozu, abaina errabera. Berak esan euskun, asko ikusten dagoela, mendira joaten direnak kaskoakaz, eta ez da benak naturagaz konektatzen, ez da? Zuk orduan konektatzen dozu? Edo alegintzen zara mendira joaten konektatzera? Bai, azkenean mendian, mendiko zaratak eta mendiko oiuak eta animalien zaratak edo atxorien batez behemen entzuten dana, horrek niri behintzate kiroleiten nahi bitartin eta askar horrela jatzen dago eta bai, zaitzen asko konektatzen. Nire bai, noiz behinka, bai, esan bidote kaskuekin behujuten azela, batez be seri egunetan, asko estutu bardoan egunetan, igual nire bioztaupadak esentzuteko inbeste eta, noiz behinka aurikularrak erabiltzen duaz. Eta ze musika entzuten dazu edo? Zer entzuten duzu kaskoak asoa zenen? Igual bazten podcastak asko. Igual holan edo nutrizionistenak, edo entrenatzaile holan, asko dakienak, korrika kirolaren inguruan eta holan. Bai? Osa, baina kapasara hor estu eta bihotz taupadak goitik daukazu zenean podcast bat entzuteko? Ondo, guposik, De fondo moduan edo, bai, Bai, baina normalien, bai. Osa, egin gura izaten dozuna gehiago izaten da, bihotz taupadak ez entzun, osa, hortik aparta, nola bide esaterren. Bai, hori, gero ikusten duaz bihotz taupadak beti hor lojuan da, zenbatera noien da, baina igual, bihotz taupadak, ez entzute harren demora guztien bum, modu bat, hortik deskonektatzeko. Horrek zer egiten dago, bihotz taupadak entzuteak gehiago estutzen zaitu edo, nervioso jartzen zaitu edo? Edo batzutan burumakur, igual entzuten duzu hain forte, esatu zula, ez dindote hainbeste luzarorako lan iraun orduen bihotz taupadako beto ez eintzun eta... Ja, baina, entzutea indikatibo, nahi izango da. Imagina, lartxu da zela eta gero disgusto bat gertatzen bada. No, hori markatzen dozta erlojuak, Erlojuak markatzen dozta... Horretara joan guran eban. Erlojuetara. Erloju aktibatzen dutzu dana. Vale, erlojuan gaur egun, mendilasterketa bat egiteko, erlojua erotea imprescindiblea da. Eske... Bai eta ez. Alde batetik bai, nik uste dut nahi bozu lasterketa hon batein eta jakin zure denboretan ze denboratan pasabarzaren kilometro honetatik eta holan lasterketa txukun bat egiteko igual bai da. Baina gero alde batetik igual beste batzuri nire adibidez ez, baina sortzen dut ze asko, presiño asko, erlojura begira jumarri zetia eta hori, eta igual asko urtetzen diez erloju barik eta. Claro, eske gaur egun bihurtu da, ez dakit, ez? Moda bat ere bada igual, ez dakit? Bai, gero adibidez jarri da oso modan, ez dakit ezagutzen duzun, Strava aplikazio bat. Badala aplikazioan nini goten duzun zure entramenduak eta holan, eta hor jendia pika egiten dauren artien, abertzen egiten dagoen kilometro gehien, desnivel akumulau gehien, eta orduen, gaur egun dana grabatzen da. Osea, kirolean eta mendilasterketen modalidadean eta posturua egon badau. Bai, larrei be. Eta erropatan behi gartzen duzu, posture hori? Bai, ikusten duzuz karrera batzutan, jendia gainean daru da zela igual 1.000 euro gaineen, eta urten da igual korrikan egiten urtien birritan. Bai, baina olako jendia beti egongo da eta beti egongo da. Gero imaginatzen eta asko lagunduko dauala bai, arropak aipatzen gabizenean, sponsorrak edo abesleak izatea eta... Bai, hori da. Zuk badokazuz? Ni bai,
Bai. Ze puntura arte edo ze puntutara arte iritsi zara babesle bat izatera? Zer egin behar da? Esan gura dut, zugan fijau behar dira zuk ezer egin barik, edo bakarrik zure talentua gaitik, edo ez dakitzen bat txapela irabaztetik gora, orduan hasiko jatzuz babeslak deitzen, hor badago araurik edo? Holan araurik ez, baina azkenien egin behar duzuna da, argi eta garbi lasterketetan aurrien ibili, gurotezan marka batek fitxau eskero edo azkenin da, salduko zulako lasterketetan aurrien zeuzelako eta eskaparate moduan erabiltzeko. Eta gero ez bat nik uste dela, persona moduen berakutzi bidezu, deko zuzela balore batzuk eta nahiz da korrikari nein, gero kirolari moduen, persona moduen, ona zarela edo izen zaikela eredu publikoarekiko. Claro, eske atzenean zabizena da, euren marka defendatzen zabiz, nola baita esatearen, ezta? Claro. Eta zure konduktak bebai, eragina izango dau marka horretan, ezta? Alanda bezuk, iasko urtea 2023a Gontzal, ona esen du neukin? Ez txarra bezan izen, baina nabazan, urtea ziren ipintzen duzuz helburu batzuk, eta nik helburu horrek ez nebazan bete. Orduan, ezin dut esan urte hona izen zanik. Eta, atara dozu irakaspenik hortik? Bai, azkenin bere gunean inaban autokritika bat edo, eta adibidez, faio handi bat edo esan digun, akatz handi bat izen zen, lehiatu nabala larri, lasterketa larri inabazala, eta azkenien gaur egun lasterketa bakoitzien gorputzak asko sufritzen dau, eta asko tardatzen dugu lasterketa batetik berriro berraskuratzen ez, beste lasterketa bat egiteko moduen egoten orduen, nik aurrek urtien akumula unabazan karrera asko, denbora gutxien, eta Torre faktura, paseo eban egon. Hori, bai. Zenbat denbora behar iziten da, biztakoa da nire galderatan biztakoa da, mendi lasterketen kontuetan oso aditu enazela eta ere gutxiago aritu, Baina, zenbat behar izaten da lasterketa batetik bestera, gitxi gora bera. Gorbutzak zenbateko deskantzua eskatzen dut. Nik uste gutxinez, gero bere segun eta lasterketa zenbat distantzia eta zenbat desnivel, baina nik uste dut hile baten alko zuzelain asko jota 2 lasterketa, gehiago ez. Eta bat egiten mozu hobeto. Baina egiten dozun hori, dudabarik, ondo egiten zeiatu. Bai. Ondo egiteaz gabizenean, zer da lasterketa bat ondo egitea? Esan nahi dut, irabazteak esan gura dau, ja lasterketa bat ondo egin dozula? Ez. Eta hau behin baino gehiagoan galetu uste eta beti piniote adibide berdina. Zu adibidez klasien, zukatela zein adibidez klaseko notarik altuena, baina klaseko notarik altuena izen alda suspenso bai. Bau da berdina, zuk aldo zirabazi karrera, baina igual ez dozu bete zuk nahi zinuin denbora. Eta gertatu jatzu hori, lasterketaren baten esan dozu, irabazi dut, txapelduna izanaz, mundu guztian lorak jaso dozuz, baina pezu ez gara guztu. Nire helburutik urrin. Bai. Alandabe, aurten topera, sabiz? Ez dakite lau lasterketatik 3 irabazi eta esan gurot bat azbesteko honean, zagoz? Zein da ezagutzen gertutik jarraitzen ezaituen antzako, zein da gaur egun zure azken egunetako palmaresan nola baita esaterren? Justo aurten demoraldia ziren jatan gogorra, ze ibili nintzen 3 hilabete lehizien auta, baina, martzoan bolta nintzen berriro entrenamentuetara eta lasterketara eta hasi nintzen Mendaroko Kilimon Trail lasterketan, pur bat ikusteko test moduan abertzanan ikusten naban zanan zaben gorputza eta hor lortu naban garaipena eta horreko amaztan konfiantza handia. Da gero bigarren lasterketa inaban Aloinan, oinatiko mendi lasterketan, eta hor maila lasterketan izen zan oso handia eta ondo ikusi nintzen, baina oraindik txispa pur batekin ez, jendia ja oso forman egon, da nik oraindik txispa falta pur batekin egin naban, da hor laugarrenen heldu nintzen helmugara, baina oso pozik geratu nintzen. Da gero azkenengo biak izen dira Espainiako txapelketak, bat izen da lasterketa, igo bajatu eta egiten dana, da gero azkenengo asteburuetako izen da igoera vertikala. Eta hor lortu nahan bietan lortu garaipena eta esan hor oso pozik. Igoera vertikala oso ezagunak dira igoera vertikalak, horrean lasterketa askotan, modalitate hori. Diferentzia handia egon behar da, vertikalean aritzetik edo oiko mendi lasterketa baten ibiltzera, esan gurot, teknika diferentea da, oinetakoak esaterako, ezta? Oinetakoak diferenteak dira, zer diferentziatzen da? Asko, adibidez, lasterketetan gure esfortzuak izaten diez 2 ordu tardikoak, eta kilometro vertikal bat 40 minututik bera izaten da beti. Orduan guk entrenatzen dugu igual 2 ordutarako eta kilometro vertikal bat batutan inkluso laburrein jailako. Eta oinetakoak?
Zelan diferentzatzen duzu? Eguraldiaren arabera? Bai, hori lasterketa motaren arabera? Terrenua, asko, harri asko bada, lokatzaz, bueno, nik 10 kilometro vertikaletan erabiltzen duguna da, batako handia dukienak eta pixu gutxi. Da gero igual lasterketan, bai igual behar duzu amortiguazio gehiago, batez be aldapa beretan eta estelan inkapiak eta asko sufritzen dabe. Jakingo zonk esaten, zenbat txapelketatan parte hartu duzun, zenbat lasterketa egin duzu zan dagoeneko? Nire bizio zuen? Bai. Ez dakiz esaten. Ez dakite unera alduko zan, horri biliko nintzen. Baina zenbat urte daukazuz? Niko 22. 22. Eta 22 urtetan zenbat txapela? Horrepet jakingo zonk esan batzen? Ez. Zorionez, ez da? Esako dugu? Ez daki, zorionez edo, baina ez. Ez dana mate konturik, oza, ez. Ez. Lehenengotik, ez dakit. Hor, imaginatzen dut, bebai, solako elkarrizketatzaile astunen partetik olako galdera jasotzeak, izan behar dela, burtsu bat, presinua, ez da? Beti txapelen inguruan berroa egitea, zenbat irabazi da zuzan, edo horren inguruan aritzea. Presin hori, ingurukook egiten deutzu egun presin hori goimailako kirolariei, ze puntura arte ona da, txarra, zure burua gainditzeko modu bat da, akaso bakarra edo gehiagizkoa, ze puntura arte gozatzen dozu horregaz eta mesedegarria da? Hombre, azkenien, presin hori zu gomizaz prest, porque azkenien nik beste kirolari bat jarraitzen ez dan kirola baten edo beti galdetukotzat, edo futbol parti baten zein duzu irabazi edo galdu. Ja. Orduan normala da, eta hori da jakin barrazuna eruten. Horre zintza ez azarratu, ez igual molestau batzutan igual bai, batez bez lasterketa txar bat inda gero. Zelan junda karrera, esan biharra txartu, ez dakiz hori, hori koste bizten da, baina, azkenian, nire pintzen da, nire txartzen da presio bera. Ber zenbat txapel aldua zen irabazi, zenbat lasterketa irabazi, orduan, entrenatzen dugu behorretarako. Eta presio hori zer da, gehiago posturio bat edo besteik begira lortu gura dozun zozer zu modalitate honetan onenetakoa edo onena zarela erakusteko, edo da gehiago zure burua genditzeko erronka bat? Apur bat bietatik, ez da? Zuk azkenien beti beguru zuin lasterketa hon bat, esaten duzu lasterketa honetan igual irabazi edo lehenengo iruren artien sartuan hazen, eta gero beste bada, igual lasterketa aurretik, prensak eta olakoak azten dieze mentzionatzen, igual zeintzu diezen favoritua, zeintzuk ez, eta holan da, hor azkenien beti sortzen da presio bat, batzutan ez da lehizten ongitorria. 22 urte daukazu zela esan duzu Gontzal, mundu honetan hasi berri dagoan bati, zuk ze gomendio emongo zauntzan? Lasai azteko, batez behiteko lehenengo urtia igual patxada sartu, entrenau lasai, lasterketa batzuk, eta benetan ikusten badu gustatzen jakola kirola, eta gero ikusten badu emaitza honak lortu aldauzela, igual orduen jasi entrenatzaile bat, edo olako batik, baina azteko lasai ze kirol honetan batez benik ikusio eta asko jentia kriston maila eukin dagoenak, baina heldu da puntu bat bukatu dagoela naskaututa ez, kirol honegatik. Azkenien guk denbora asko pasatzen dugu bakarrik, entrenatzen ordu asko bakarrik, eta gero da sakrifizio handi bat ez. Orduan, hasiera baten igual emaitzak eukin dagoenak, da gero ez da bezenak emaitzak eukin, hor jende askok itxi dago kirol hau praktikatziaz. Zuk horren beldurrik izan duzu? Naskatzaren beldurra? Momentuz ez, baina beti azkenin dekot bildur hori ez. Igual egunen baten ez dut lortuko inoiz nire helburuak eta igual 3 denboraldi jarraien edo 4 denboraldi jarraien zure helburua bete barik egon, hori be izen behar dago gorra ez. Baina ni momentuz beti eukin dute sorte hori eukin doa zela emaitzak alde, eta etxekoak eta beti lagundu nabe asko orduen nik alderratetik ezin dute olakorik esan, baina olako kasu asko egon diez. Etxekoek eta ingurukoek asko lagundu zaituela esan dozu, baina izan dira zuretzako erreferente? Edo non fijau zara mendi lasterketan ibiltzeko autua hartu zen duenean edo horren aurretik? Niko lan hasiera baten niko nolan referenterik, hasi nintzen apur bat futbolien enbilen eta ja futbola baitzita gure noan kirola praktika eta batez be bakarkako kirola ez. Ez eukitia talde baterekiko kion promesurik, ez ez. Eta hasi nintzen mendi lasterketan da emaitzak izen zien hasiera batetik ja oso onak eta azkenian emaitzak ona dienien kirola beti gustatzen jaku gehiago. Orduan egin eban apustu kirol honetaz edo eta
Osea, esan genke taldeko kiroletik urrundu gura zendula, eta horregaitik bakarkako kirol bat hartu zendula. Bai, azkenien igual gaztetan txikitan da ondo dau taldeko kirola, lagunekin da, baina, bueno, edade batetik aurrera, igual nahiagoan nik nire kabuzein kirola, nire planak egin, eta azkenien futbola kompromiso asko eskatze ban bastien 3 lagun entramendu, astebururo partidua, azkenien nire etzako benukan denbora askorik. Mendiko lasterketetan, badibidez, nik egiten dut nik guroan entramenduak, entratzaileak esan dakoa, baina nik guroan orduan, nik guroten lekuan, eta hori askatasun handi bat uste dut. Bai, baina horretarako organizago izimako dozu, ezta? Esan edot. Bai, hori bai, azkenien, batez behaz, astea ziren bai antolatu barozu, astia jakin entramentu bakoitza, mendiko zelekutan, edo zelekutan praktika bardozun, gero igual saiatzez aste bururako edo igual planen bat egiten eta konpainian edo entrenau. Eta parrandatxoak begiten duzuz? Ez nahi beste, baina bai. Dino, sakrifikaua izan behar duzunez, eta ondo antolatu eta ez dakit parrandatxoetarako beha jendan tartetxorik egordetzen duzun. Bai, hor demoraldia maieran urria saroan eta hor, bai, edo gabonetan. Bai, da gero herriko jaietan egunen bat jausten da, bai. Elorrizotarra zara, herriko jaiak aipatuta. Durangaldean, esan duzu, ezta? Aste hasieran beti saiatzen zaela, aste horretako, edo datorren asteko pura plangintza egiten, ezta? Nolait esatarren nondik ibili, nondik entrenatu. Bueno, Gontzal Murgoitio orduan gozen harira. Gontzal Murgoitio nondik ikusi egin entrenatzen? Badibez, Durangoko atletismo pistan. Bai, bastante, horre hastien behin juten azor seriak eitera, talde majo batekin elkartzen azor. Eta bai, horre hastien behin juten az, da gero Elorrio azkenien ez dut kotxerik hartu behar mendira juteko, Erdeia, Intxorta, Udalaitz, Anboton be sarritan. Anbotora be, puntu baten ingoratzen az, oin igualez, baina alain hasi nintzen ninda, jute nintzen asko Anbotora, eta hango bizilagunek esate osten, Anboto egunen baten gazta ben bina bala. Bai, hori esan ez zuen, beti leku beretik joaten zan normalan, edo badaukazu ibilbide kutxunik, edo... Bai, igual egunen baten emendik igo, bestetik baja, eta holan, baina bai, azkenian puntan edo beti baten bat be, aste bururo juten denan motora, eta beti berekin kruza beto esango da, jo, mutiko hau ez da kantzetan anbotiko. Bueno, postal ederra da bintzat, Bai, hori Euskal Herri bukolikoaren ikono bat. Eta egia esan, Elorrio baten, mendilasterketa baten dako oso herria proposa da, dekozu mendi zinguratuta zauz, eta bai, egia esan alde horretatik oso horrezoidekot balde horretatik entrenatzeko da. Ez dakit ibilbide sekreturik daukasun inoiz esango esunkena ez, bestela ez netzen olakorik aldetuko, baina holan ibilbiderik daukasun nire kutxunena da eta nik beti egiten doana, ez da? Ez holan bereziki. Bai dekot hor mendi bat, dala Erdeia dekotela etxeetik oso gertu, eta hasi nintzen nien korrikan eta horra zan asko juten nintzen mendia, eta beti ukingotzat kariño berezi bat Erdeia mendia, ez da 600 metroko mendioa da, eta etxetik 20 minutu, 5 minutura dekotena, baina beti, ez da gainera holan oso polit mendia, baina bueno, dabe bai tontor bakarra Elorri jokoa dana, eta hori igual da bereizteko edo bestiarekiko, baina... Ez da bereziki mendi polita, baina gure mendia da, Elorri zotarren mendia da. Eta etxetik gertu, eta asko gustatzen da bertara jutia. Por cierto, mendian ikusten bazaitugu, edo ikusentzulenen batek ikusten bazaitugu mendian, zu agurtzen duen horretarako zara, edo batzutan ez, gurutzatzean beti tipiko izaten da, ez da? Bueno, gerte, nahiz eta alkarrez ezagutu. Beti. Hori da gainera da, gauza bat azken aldian da biena galtzen, eta hori da, lehengo mendizaliak eta lehen zan mendizalia juten zein mendira, gaur egun igual jendia juten da atletismotik eta atleta garenok eto hor kompetiziora begira bakarrik juten garela mendira eta horrek igual bai egasan indagoela atzera pausu bat ez, eta hori purua da pena. Bueno, jarraitu daigun alkarre agurtzen mendian, eta Gontzal Murgoitio mendian lasterketa ikusten badozu eta agurtu, berak agurtuko zaitu eta. Gontzal, eskerrik asko podcast saio honetara etortzea gaitik, eta ekin guk gertutik jarraituko zaitu guta. Hau palorrizo, eskerrik asko. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.